Egun hon, zara. Seguruz. Ondo. Ja, hortari, mintxe. Konturatzako, Bai. Eta dualeako astireia bertan dugu 3 egun. Zeitu. Azkar. Ze, sentitzezu. Pixka nerviosa nago. Bai, ez? A ber, ze esperientzi pasakota, no, ez dakit. Bai. Intrigina. Intrigazko, nervixu, dana. Gorri bai baino. Eta bestik zen, nola goio. Ez dakit. Zuk ustezu nervioso noila? Ez dakit, galdetzea jote daudea. Bai. Goazen galdetzea. Agoazen galdetzea. Bueno, eta ze ziklotakoek zeate? Gu gizarteratzeko ekita usu egea. Radioterapiako ikasleak ea. Osasun dokumentalistako ikasleak. Audio bateko ikasleak. Lehen urteko diagnosi irudiko ikaslea naiz. Ze sentitzezu ezoek? Horrien. Esperientzia berri bat bizitzea. Ni nire kasu mitzat lehenoko leku bat egotatuko naiz, ikasin leku bat. Orduan leku beste perspektibatetik ikusten. Bueno, nire kasun jakin minakin da emozioz nijoa. Lehenago egon naizen enpresa bada beste arlo baten lan egiten, baina egia esan emozioekin dago gokin. Urduritasuna pixkat. Ta beldurra. Eta guaingoz pereza. Nik intriga. Intriga sentitzen dut udalaren inguruan. Nervio sentitzen ditut, baina lehenengo aldea dalako lako gauza ditetela. Eta zerk erakartzen zaituen? Nei jendekin lanitek. Eta nik esango nun umen etxiketan parte hartzea. Pixkat jendien laguntzia eta lan mundua ikustia. Batez ere, gauz berrik ikasi betutela. Nei minbizian gaia beti garrantzitsua iruditu zait, eta irtze jendei laguntzea eta behekin egotea eta empatizatzea oso garrantzitsua dela eta kristongo ditut hortan. Eta nola espero dituzue praktika hauek? Ikasketako 3 aste izango dira. Eta baita ere 3 aste intentsu. Hasi deuna praktikan jartzea. Hori da. Lana gustatzea eta praktiketara gustora joatea. Ondo jutea. Hoi da, ikasketak osatzea da jakitea zeingo deun gure etorkizuneko lanen. Espero batez ere ondo eta lankidetza hona ukitzea.